Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Batez goxe dira bueno, ez gara gu asetuko, bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea, etengabe gabiltza baltzen, gizatasunari bidea. Inor ez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat eginikan, ez gabiltz gerori gabe. Batez goxe dira bueno, ez gara gu asetuko, bat inon loturi deino, ez gara libre izango. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra.
autoritateak, Andreok, eguerdion eta ongi etorri guztioi, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak Eskoriatzan duen kampus honetan inauguratu berri dugun eraikin honetara. Bertan, ospatuko dugu gaur ikasturte hasieraren ekitaldi hau. Eskerrak eta ongi etorria eman nahi dizkiegu baita ere, COVID egoera honen ondorioz, pantailaz bestaldetik gurekin egun garrantzitsu hau partekatzen dauden pertsona guztiei. Helduko zaizkigu beste une batzuek eta elkartuko gara berriz ere, denok toki berean. Nahiz eta orain diogun bezala normaltasun berri baten bizigaren, alegina egin dugu aurreko urteetan izan ditugun ospakizunen gidoi bera jarraitzen. Beraz, aurten ere gurekin izango dugu Mondragon Unibertsitateko idazkari nagusia, 2019-2020 ikasturteko txosten akademikoaren berri emateko. Azkai nagusia aurten, Nagore Ipina ikerlariaren eskutikan entzungo dugu. Testu inguru digitaletik hezkuntza eraldatzen izenburupean izango da, azgai nagusi hau. Ondoren, errektorearen hitzak entzungo ditugu eta nola ez bukatzeko lehendakari jaunari eskatuko diogu ikasturteari hasiera eman diezaiola, ofizialki. Ostean, musikarekin bukatuko dugu beti bezala. Ganbara abesbatza izango dugu gurekin. Baina, egitarau honekin hasi aurretik gaur egun berezia da guretzat, orain gutxi ikusi dezuen nola eraikinaren inaugurazioa egin dugun, eta ezertan hasi aurretik Pedrosa Andreari eskatuko nioke Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko dekanoari oholtzara etorri daila inaugurazionen eta eraikin honen inguruan azalpen batzuek eman ditzan. Lehendakari jauna, autoritateak, hurbildu zareten guztiak eta hor atzekaldian, kamararen atzekaldian zaudeten guztiak. Egun on eta mila esker, egun berezi honetan gurekin egoteagatik. Fakultate honetan 54 urte daramatzagu etorkizuneko profesionalak hezten eta gainera konpromiso eta pasio handiarekin jarduten dugu. Gainera, hemen hasi zen proiektu hau, hemen jarri genuen lehenengo hazia, 1976 urtean, eta guretzat gaurko eguna mugarri bada. Ez duzu aukerarik izan gauza handirik ikusteko, hemen zaudeten artean, eta horregatik pentsatu dugu, bideotxo batian asaltzea, labur-labur, zertara datorren proiektu hau eta nondik hasi dan. Baina, mugatuko naiz eskerrak ematera. Beharrezkoa izan dalako diru laguntzak eta beste eragile batzuen konpromisoa. Eskerrik asko Mondragon taldeko kooperatibei, bereziki Gizabidea Fundazioari, eta esker bereziak emango dizkiot Eskoriatzako udalari, beraien bide lagun zoragarriak izan direlako, benetan. Eskerrik asko baita Gipuzkoako Foru Aldundiari, beraiek egiten duten apostuagatik, ikerketan, hezkuntzako ikerketan. Eta proiektu honen baitan, hezkuntza sistemaren zerbitzura jarriko dugun laborategi digitala egin ahal izateko, Madrilgo gabe laguntza funtsezkoa izan da. Berrikuntza ministeritzatik diru laguntza jaso dugulako. Eta eskerrak baita Madrilgo Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarreko taldeari. Eta bukatzeko keinu bat egin nahiko nioke Mondragon Unibertsitateko komunitate osoari, eta bereziki Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko bizilagunei. Guztion konplizidadea eta konpromiso barik proiektu hau ez izateke posible izango. Bizi ditugun garai konplikatu hauetan jarraitu dezagun, bada gizartea aldatzeko daukagun tresnarik, erramintarik indartsuenean sinisten, hezkuntzan. Mila esker. Guk proiektu honi ekin genion misio orokor batetik. Helburua zen
pentsatzea etorkizuneko profesionalak, etorkizuneko hezitzaileak nolakoak izan behar ziren. Hori izan zen, erdigunera ekarri genuen lehenengo galdera eta lehenengo hausnarketa, ezta? Bidaia horretan egin dituen autu pedagogiko batzuk, ezta? Nola lan egin nahi dugun hezitzaileekin, nola ebaluatu behar diren, ze testu inguru aberazgarri eskaini aldi egun ikasketa irakaste prozesu horiek bultzatzeko, eta garrantzitsuena, nola lagundu prozesu horretan. Hausnarketa horren barruan, planteatzen dira premia batzuk, behar batzuk. Mantendu alditugu espazio berdinak? Zer egin beharko genuke? Geneukan buruan, buelta bat ematen gaiari, baina hemen suertatu dana izan da proiektu arkitektoniko berritzaile bat, espazio propioekin, lerrokatzen dana, identifikatu ditugun premia pedagogikoekin. Eta hori izan da, prozesu parte hartzaile bat, komunidadean egin duguna, guztien ahotsak eta begirada jaso dituena, eta lagundu diguna, hobeto zehazten gure proiektua bere osotasunean. Hueziko dorleta eraikin berriak, eskala ezberdinetan funtzionatu beharko lukeen arkitektura bada. Alde batetik bere alderdi gordina erakusten digu, bai kanpokaldean eta baita ere barrukaldean, eta hain justu barrukaldean dauden espazio hauek dira eraikinaren eta bai beharren programa egituratzen dutenak. Diagnosi partekatua lortzeko prozesua egin zanean Huezin barnean, hondartza bezala izendatu ziren espazio hauek. Hondartza esateak esan nahi du etengabe apropiagarriak eta etengabe moldakorrak izango diren espazioak dirala. Bestetik hiri eskala daukeu. Barneko espazioak funtsean harremanetarako diren bezala, kanpoarekiko ere harreman eta loturak sustatu nahi izan ditu proiektuak. Era berean herriari gune berri bat eskainiz. Horretarako, dorleta zaharraren egitura mantendu zaunditu den eraikin honek okupatu dituen eremu berri horiek hobetzen ahalegindu gea. Besteak beste, ibai ertzeko pasiailekua, lorategi terrazak edota fatxada geruza berri horiek. Gure proiektuaren beste zutabe importante bat, hasieratik izan da digitalizazio estrategia bultzatzea. Eta martxan jarri genuen, ezagutza berria garatu eta ikertuko zuen taldea bera. Eta horrekin batera, pentsatu genuen toki propio bat ematia eta eskaintzea beharrezkoa zela. Zergatik, proiektu honen atzean daukagulako erronka berri bat, eta da komunidadearekin ikerketa kolaboratiboa sustatzea. Digitalizazioak gizarteko sektore ezberdinetan eragin du, eta hezkuntzan aukera hori aprobetxatu behar dugu. Ezagutza berria sortzeko eta konpetentzia berriak garatzeko. Kolaborategia horretara dator. Balio pedagogikoa duten teknologia emergenteak hezkuntza eraldaketan eman dezaketen pausoa bultzatzera. Ikaslei esperientzia esanguratsuak bizitzeko aukera ematera, esperimentatzera, kompetentziak garatzera, eta irakaslei egunero erabili dezaketen teknologiak integratzeko aukerak eskaintzera. Adibidez, errealitate virtualen betaurrekoekin gorputza lantzeko eta egoera simulatuetan sartzeko aukera izango dugu. Edo dronen sensoreen bidez, geologian eta fizikan, ikusi dezakegu presioa nola gutxitzen den dispositiboak altuera hartzen duenean, edo planoak hartu eta hoien gainean lanketa egin. Etorkizuneko profesionalen esperientzian eta ikaskuntza prozesu esanguratsuetan eragitea da proiektu honen iparra. Eta espazio berria horretarako plataforma bilakatuko da. Egongo zaten erekin espazioak ederrak direla eta etorkizuneko hainbat proiektu interesgarri gauzatzeko aukera handiak emango dizkigutela. Honekin orain bai ikasturte hasierako ekitaldiarekin edo ekitaldiari ekingo diogu. Horretarako, lehenengo eta behin, ohikoa dugun bezala,
Peñakoba Andrea, Mondragon Unibertsitateko idazkari nagusiari eskatuko diogu oholtzara hurbildu dadila eta 2019-2020ko txosten akademikoaren berri eman dezala. Lehendakari jauna, autoritateak, jaun-andreok, eguerdion eta ongi etorri 2020-2021 ikasturteko hasiera ekitaldi ofizial honetara. Gaurkoan, inauguratu berri dugun Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko eraikin zoragarri honetan ospatzeko aukera duguna. Ospakizun bikoitza beraz, birritan berezia. Baina badute bestela ere, ekitaldiak berak, bai eta ikasturte hasierak, berezi egiten dituen beste arrazoi nagusi bat, alegia, COVID-aren egoerak behartuta hartu behar izandako neurri eta moldaketa guztien ondorioz. Lehen Susana komentatu dauen bezala, ohi baino jende gutxiago elkartu ahal izan gara gaurkoan. Baina urtero, hemen gurekin izaten ditugun hainbat pertsona zuen etxe edo talantokietatik gure gaurko ekitaldi hau jarraitzen egongo zaretenaren ziur naiz, beraz, ongi etorri zuei guztioi ere. Jarraian eta urtero bezala, ekitaldiari ekingo diogu, joan den ikasturtean Mondragon Unibertsitateak garatutako aktibitate eta datu nabarmenenak laburki azpimarratuz. Pasaden kurtsoan, osasun krisi honek izan du bere eragina gure unibertsitatearen jardueratan, baina eragozpenak eragozpen, egoera berriari modu egokienean erantzuteko gai izan garela nabarmendu nahi nuke. Horregatik, tarte hau aprobetxatu nahi dut, irakasle, langile naiz ikasle guztiei eskerrak emateko, egokitzapen eta aurrera egite honetan egindako ahaleginagatik eta guztion artean lortutako emaitzagatik. Ikasketei dagokionez, guztira 16 izan dira eskainitako graduak. Horietako bat guztiz berria, Business Data Analytics gradua. Euskadin aitzindaria dena eta gure Bilbao Berrikuntza Faktorian eskaini duguna. Bertan, besteak beste, enpresa administrazioko eta zuzendaritzako gradua ere jarri dugu martxan. Gaur egun ikasmaila guztietan ibilbide dualean, lana eta ikasketak txandakatuz, estatuan ematen den bakarra izanik. Gainera, gaur abian jartzen dugun ikasturte berri honetan abiatuko den beste gradu berri bat diseinatu dugu, Humanitate Digital Globalak, Bilbon eskainiko duguna. Bilboko graduko eskaintza osatuko da baita, Somorrostro Hezkuntza Zentroarekin elkarlanean, Ingeniaritza Mekatronikoa graduarekin, azken hau ere formato dualean. Gradu ondoko eskaintzari dagokionez, 15 unibertsitate master ofizial eskaini ditugu, horietako 3 berriak. Gainera, irakasle gisa gaitzeko masterra formatu dualean eskaini dugu, eta hau ere estatu mailan ibilbide dualean ematen den bakarra izanik. 3. zikloari dagokionez, 4 doktorego programa izan ditugu, horietako bat berria, mundu mailan gastronomia arloan dagoen lehen doktorego programa. Oro har, ikasketa ofizialetan 5.455 ikasle izan ditugu matrikulatuta. Iaz baino 6,4 gehiago. Horiei, gradu ondoko titulo propioak batuz gero, guztira ia 6.000 ikasle izan ditugu unibertsitatean. Nazioarteko eremuan ere, pandemiak bere eragina izan duen arren, asko izan dira atzerrira joan eta atzerritik etorritako ikasleak. Iaz, 1.156 ikaslek egin zuten egonaldia atzerrian. Eta ikasle atzerritarrak bestalde 485 izan ziren. Honen harira, nabarmendu nahi dut, U-Multirank mundu mailako unibertsitate ranking handiena kontsideratzen den horretan, bere ekainean argitaratutako edizioan, gure unibertsitateak bikain kalifikazioa jaso izana, besteak beste, ikasleen mugikortasunari dagokionean. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak finantziatzen duen eta Deustorekin elkarlanean kudeatzen dugun Global Training programari esker, 59 lizentziatuk lan esperientzia atzerrian gauzatzeko aukera izan dute. Nazioarteratzea bultzatzeko estrategiaren testuinguruan, MEI Mondragon Educación Internacionalek Queretaron duen Mondragon Mexiko Unibertsitatearen proiektua kontsolidatuz joan da. Besteak beste, elkarren arteko ikasleen mugikortasuna suspertzeko helburuarekin. Profesionaleen prestakuntzaren atalean, master titulo propio ikastaro labur naiz inkonpani formazio eskaintza zabala izan dugu aurten ere, eta guztira horietan 7.031 profesional izan ditugu matrikulatuta. Ikerketa eta transferentziaren esparruan, 2019-20an ere unibertsitateak aktibitate garrantzitsua garatu du.
Horren adierazgarri da besteak beste, lehen aipatutako U-Multirank mundu mailako rankinean, Mondragon Unibertsitatea estatu mailako top 5 unibertsitateen artean gelditu izana. Ezagutzaren transferentziaren dimentsioan, 3. postua eskuratuz. Jarraian, arlo honetan fakultate bakoitzari buruzko aspekturik esanguratsuenak aipatuko ditut. En la Escuela Politécnica Superior, el total de ingresos procedentes de la actividad de I+T se han mantenido a pesar del impacto de la COVID, lo que corrobora el éxito que supone establecer programas de investigación colaborativa a largo plazo con empresas. Así, la mayoría de las tesis doctorales están financiadas dentro de este marco. Entre los proyectos competitivos, caben mencionar especialmente las convocatorias El Cartec, H2020 y las de la Diputación Foral de Guipúzcoa, en las que los resultados han sido muy destacables. Son en su mayoría proyectos enmarcados en ámbitos como el transporte, la manufactura avanzada y el Industry 4.0, ámbitos clave en la estrategia de especialización inteligente de Euskadi RIS3. Dentro de las convocatorias de Ikerbasque para investigadoras e investigadores postdoctorales, Goi Eskola Politeknikoa ha incorporado 3 Research Fellows y una investigadora senior con una extensa experiencia en la aplicación de la mecánica de fluidos en la ingeniería y la ciencia aeroespacial. Azken urteetan bezala, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean, disiplinarteko ikerketa eta transferentzia proiektu kolaboratiboen aldeko apustu sakona eginda. Alde batetik, hezkuntza berrikuntzaren alorrean, ikaste eta irakaste prozesuen eraldaketa sustatzeko hainbat proiektu jarri dira martxan. Era berean, hezkuntzaren digitalizazio prozesuetan ere ekarpen esanguratsua eginda aurten, online ereduak eta hibridoak garatzeko proiektu ugari landuz. Bestetik, Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren babespean garatutako hainbat ikerketa proiektu ere burutu dira. En la Facultad de Empresariales caben destacar los siguientes. En el entorno del proyecto estratégico ASFABRIC se han identificado espacios de oportunidad en el ámbito de los servicios avanzados orientados a la digitalización industrial. Asimismo, se ha lanzado una nueva línea de proyectos en economía circular y se ha trabajado en la transición de modelos de negocio industriales tradicionales hacia modelos de negocio circulares. Por otro lado, se han desarrollado proyectos orientados al desarrollo de nuevos negocios en el ámbito de la movilidad sostenible y proyectos de apoyo a empresas sobre la utilización estratégica del análisis de datos y la planificación estratégica del talento. Las líneas de investigación de BCC Innovation se centran en la alimentación y la sostenibilidad. Asimismo, el área sensorial, que permite explorar qué atributos de los alimentos son los que más gustan al consumidor o incluso qué emociones suscitan, es un área clave para BCC Innovation. Algunos de los proyectos más destacables son el proyecto Gatroba Local, enfocado a la revalorización de variedades tradicionales vascas caídas en desuso, Neurasopera, cuyo objetivo es estudiar la correlación entre la respuesta cerebral y la respuesta emocional a estímulos dulces, y el proyecto Inar Salud, orientado a la reformulación de alimentos procesados hacia alimentos saludables. Eta azkenik, datu kuantitatibo batzuk aipatuko ditut. Egindako ikerketa proiektuak eta transferentzia jarduerak 591 izan dira. 123 artikulu argitaratu dira, aldizkari espezializatuetan, eta 90 txosten aurkeztu dira estatuko zein nazioarteko biltzarretan. Bestalde, hainbat jakintza eremuri buruz 153 jardunaldi antolatu dira. Argi dago beraz, COVID-aren eraginpean bada ere, ikerketa eta transferentziari dagokionez ikasturte oparoa izan dugula aurtengoa. Eta enuke ikerketa eta transferentziaren atal hau amaitu nahi, proiektu guzti hauen garapenerako ezinbesteko laguntza eman diguzuen eragileak eskertu gabe. Besteak beste, Mondragon Korporazioa eta berau osatzen duten kooperatibak, gurekin lan egiten duten enpresa eta erakundeak eta administrazioak. Horiek, zuek gabe, ezinezkoa litzatekelako guretzako aktibitatea horren modu nabarmenean garatzea. Bikaintasun zientifikoaren harira, nabarmendu nahi nuke baita, pasaden ikasturtean, Unibask Euskal Unibertsitate Sistemaren Kalitate Agentziak, gure ikerlarien ikerketa jarduera aitortzeko egindako ebaluazioan, arrakasta tasa 80%tik gorakoa izan dela. Berrikuntza eta ekintzailetza esparruetan ere, hainbat egitasmo eta proiektu martxan jarri ditugu.
Ondoren, errektoreak bere mintzaldian sakontasun gehiagorekin azalduko digun bezala, aurten 2021-2024 epealdirako hausnarketa estrategikoa garatu dugu. Eta besteak beste, gure ikasleen ikaskuntza esperientzia pertsonalizatua sendotzea dugu erronkatzat. Aurreko plan estrategikoan ekin genion jada gure hezkuntza ereduaren berrikuntza prozesuari eta 2019-2020 zehar hainbat graduetan abian jarri ditugu Mendeberri 2025 diseinu berriak. Honekin batera, eragin ikerketa proiektutik gure graduko ikasleen ezaugarri pertsonalak neurtzen hasi gara. Gure hezkuntza ereduak ikasleengan eragiten dituen ezaugarriak ezagutzeko. Bestalde, ekintzailetasuna eta diziplinartekotasuna lantzeko, Changemaker Lab programaren 2. edizioa ospatu da. Non, fakultate eta gradu ezberdinetako ikasleek parte hartu duten, arazo errealei erantzuten dien proiektuak garatuz. Eta ekintzailetasunaren esparruarekin jarraituz, zehazki graduko lehen titulazioaren testuinguruan, 2019-2020 ikasleek sortutako enpresez gain beste 8 startup sortu dira. Orain arte 37 izan dira sortutako enpresa berriak, 120 pertsona baino gehiagorekin. Goi Eskola Politeknikoan, ekintzailetasunari lotuta hainbat ekimen garatu dira. Nabarmentzekoak dira, Relichain proiektua, 3. sektoreko erakundei teknologia digitalak ezartzen laguntzeko negozio ideia, Transferin proiektua, mikroenpresa, enpresa ertain eta ekintzaileentzat bideratutako berrikuntza ekosistema baten garapena helburu duena, edota Net Circular Plus proiektua, negozio eredu eta baliokatai zirkularren garapena sustatzeko jolasa. Honez gain, Saiolan enpresa eta berrikuntza zentroarekin eta Mondragonekin martxan jarritako enpresa sortu lehiaketaren 4. edizioa burutu da. Teknologia berrien bidez, kirol erakundeen erabilpena eta erabiltzaileen erosotasuna sustatzeko garatutako web proiektua irabazle suertatuz. Gainera, lehiaketa honen ondorioz, Aiene kooperatiba sortu da. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak bestalde, Olatukop eta EHU Gezkirekin elkarlanean eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Kooperatiba Fabrika programaren 4. edizioa gauzatu du. Ekintzailetza sozial kooperatiboa eta ekonomia soziala sustatzeko helburu duena. Guztira, 59 lagunek parte hartu dute eta 25 proiektu sortu dira kolektiboki. En el Basque Culinary Center se ha lanzado la 7ª edición de la aceleradora Culinary Action, donde se ha dado respaldo a 20 nuevas startups. Además, el nuevo espacio LABE, el Living Lab ubicado en Tabacalera, se ha realizado una exploración de tecnologías desarrolladas por startups a nivel internacional. 6 han sido las tecnologías testadas y 3 las startups que se han instalado en el espacio de coworking del LABE. Por último, y gracias al programa Gazte Ekintzailetza del Gobierno vasco, 11 proyectos, donde han participado 19 de nuestros y nuestras estudiantes, han tenido la oportunidad de recibir una beca de emprendimiento. Hezkuntza digital aurreraturako berrikuntza laborategiaren inguruan, Begoña Pedrosa dekanoak eta Nagore Ipinak bideoan kontatu digutena entzuteko aukera izan berri dugu. Digitalizazioaren estrategian guztiz txertatzen den laborategi aitzindaria. Azken urteotan jada aipatu izan dugu, eraldakuntza digitala Mondragon Unibertsitatearen erronka estrategikoa dela, eta hala berresten du onartu berri dugun plan estrategikoak. Hainbat dira bide honetan pasaden ikasturtean jorratutako ekimenak. Hala nola, hezkuntza online eta eredu hibridoen garapena, hainbat prozesu akademiko osatzeko ikasleentzat sinadura elektronikoa, edota ikasle eta langileen mugikorrentzat Connect portala, 17 zerbitzurekin eta gero eta erabiltzaile kopuru handiagoa duena. Un año más, Mondragon Unibertsitatea ha seguido trabajando de forma significativa su relación directa con las empresas y entidades. Esta relación se concreta en el elevado número de proyectos de investigación realizados con más de 230 empresas, en la formación realizada por más de 7.000 profesionales, así como en los proyectos que nuestros y nuestras estudiantes realizan en empresas y organizaciones de distintos ámbitos. Así, el curso pasado han sido 1.134 los alumnos y alumnas que han realizado proyectos fin de estudios y 2.519 los que han realizado prácticas en empresas y otros centros. Además, muchos y muchas han compatibilizado sus estudios con la opción de trabajar a media jornada. Por otro lado,
128 estudiantes han tenido la oportunidad de participar en el programa del Gobierno vasco denominado Transición del mundo educativo al laboral, cuyo objetivo es mejorar la empleabilidad de los y las jóvenes a través de una experiencia laboral. Gure gizartearekiko konpromisua islatzen duen beste hainbat jarduera ere laburki azaldu nahi nizueke. Unibertsitateak konpromiso irmoa erakutsi izan du betik euskararekiko. Horren adierazgarri da besteak beste, gure hezkuntza eredu hirueleduna, gure ikasleen gehiengoak euskara menderatzen duela bermatzen duena. Gure oinarrizko helburu bat da gainera euskararen erabilera handitzea ikasle naiz langileen artean, eta euskara lan hizkuntza nagusia izatea eguneroko harreman eta zerbitzuan. Horregatik eta horretarako, ekimen ezberdinak garatu ditugu ikasturtean zehar. Gainera, euskararen normalizazioa lan munduan suspertzeko helburuarekin, gure ikasleek enpresa eta erakundeetan egiten dituzten ikasketa mailerako proiektuak euskaraz egiteko, Mondragonekin antolatzen dugun sariaren 9. edizioa ospatu da. Guzti horietaz gain, hainbat erakunde eta administrazioek bultzatutako egitasmoetan ere aktiboki parte hartu dugu. Hala nola, Gipuzkoa berdinago, jendaurrean erabili, euskaraldia, unibertsitateen arteko eztabaida txapelketa eta abarretan. Berdintasunaren eremuari dagokionez, gure unibertsitateak Europako beste 9 erakunderekin batera, 2015-16an garatzen hasi eta 2019-20 ikasturtean amaitutako Plotina Europar proiektua azpimarratu nahi nuke. Goi mailako hezkuntzan, ikerkuntzan eta berrikuntzan, genero oreka sustatzea izan da proiektu honen helburu nagusia. Honen testuinguruan garatu ditugu besteak beste, fakultateetako berdintasun planak, eta bertan jasotako helburu eta ekimenak burutu ditugu kurtsoan zehar. Hala nola, langile naiz ikasleentzat formazio eta sentsibilizazio saioak, STEM arloetara emakumeak erakartzeko ekimenak, sexu eta genero aldagaiak ikerketan txertatzeko ekimenak eta abar. Bukatzen joateko, eta arlo extraakademikoari dagokionez, 2019-20an hainbat jarduera antolatu eta eskaini dira, neurri handi baten ikasle naiz langileen parte hartzea mantenduz. Eta azkenik, orain bain, txostenarekin amaitzeko, unibertsitatearen aurrekontu bateratua 80 milioi eurotakoa izan da. Pertsonala aldiz, 802 langileek osatu dugu. Mila esker, zuen arretagatik. Eskerrik asko, Peñako Andrea. Orain, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea den Nagore Ipina doktorea izango dugu gurekin, testuinguru digitaletik hezkuntza eraldatzen izenburu duen hazgai akademikoa eskaintzeko. Laburrean aipatuko dizuet Ipina doktorearen kurrikuluma. Nagore Ipina ikus-entzunezko komunikazioan lizentziatua da eta hezkuntzan doktorea. 2009-2010 ikasturtetik irakaslea eta ikertzailea da Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean. Erdi presentzialean eskaintzen ditugun graduen koordinatzailea izan da, eta orain, fakultateko ikerketa eta transferentziako arduraduna izateaz gain, kolaborategia deituriko hezkuntzaren digitalizaziorako laborategiko koordinatzailea ere bada. Nazioartean, hainbat egonaldi egin ditu eta hainbat saretako kide da bera. Eleaniztasuna, hezkuntza berrikuntza eta digitalizazioa ditu ikergai nagusi, eta arlo horietako proiektu ezberdinetan parte hartu du. Eta besteak beste, artikulugintzan eta divulgazioan aritzen da, bai aldizkari espezializatuetan eta baita ere nazioarteko kongresuetan. Zure txanda. Lehendakari jauna, autoritateak, jaun Andreok, eguerdion. Ohartxo bat hasteko. Aurkezpena euskeraz egingo dut, haré mi presentación en euskera, por lo tanto, si alguien prefiere seguir la presentación en castellano, puede utilizar el código QR que está en pantalla y verla desde el dispositivo móvil. Vale, veo que algunos están viendo. Oso ondo. Bueno, testuinguru digitaletatik hezkuntza eraldatzen izendatutako aurkezpentxo hau 3 ataletan banatu dut. Dena dela, ez espero erantzun zehatzik oraindik ere galdera asko ditugulako. Kokapen gisa, laburra aipatuko ditut gaur egungo gizartetik eratorritako hainbat hipotesi. Ondoren, hezkuntza berrikuntzan, digitalizazioak sustatu dezakeen eraldaketaz hitz egingo dut. 3. eta amaitzeko hainbat gako indartuko ditut.
Denok dakizuen bezala, gizarteak hainbat iraultza teknologiko bizi izan ditu. Nekazaritzan eta artisautzan izandakoetatik, industrialera, postindustrialera eta azkenik informazioaren eta ezagutzaren gizartera. Eta horiek eragin dituzte besteak beste aldaketa sozialak, aldaketak pertsonengan. Gurea, gaur egungoa, izendapen ezberdinak jaso dituen gizartea da. Sare gizartea, nekearen, gardentasunaren, ikaskuntzaren, azelerazioaren, ezagutzaren edo ez ezagutzaren gizartea. Baina badira beste bi termino, konfigurazio ezberdin horiek barnebiltzen dituztenak. Buka, volatility, uncertainty, complexity and ambiguity, edo utru, unprecedented transformation of radical uncertainties. Hau da, gizarte aldakor, ziurgabe, konplexu eta ambigua. Azken finean, sekula gertatu ez diren eraldaketa erradikalen gizartea. Eta gaur, sekula baino ezagunak egiten zaizkigu kontzeptu horiek. Izan ere, COVID-19ak eredu horretan bizitzea zer den erakutsi digu. Espero ez genuen modu batean bada ere. Eta hildo horretatik, azken hilabetetan, hainbat hipotesi baieztatu dira. 3 aipatuko ditugu gaur. 3 aipatuko ditugu gaur. Lehenengoa, gizartea aldakorra da. Etengabe, pentsatzeko moduak aldatzera behartzen gaituena. Etengabe, eredu berriak eta tresna berriak ezagutzera bultzatzen gaituena. Bigarrena, gaur egun gizarteak eta berak dakarren obsolescentziak ero gauzen sartzeak eta virtualitateak erronka berriak jarri dizkigu. Eta hirugarrena, hauxe da. Etengabeko berrikuntza sustatzera bultzatzen gaitu gizarteak. Abiaduraz, azkar. Hipotesi horiek dira, ero ari dira behintzat gure bizitza egituratzen, eta nola ez, hezkuntzan eragiten. Hezkuntza zentratuz eta esan beharrik ez dagoela badakitere une konplexuan gaude. Eta iritziak ere askotarikoak dira. Ezkorrak edo negatiboak alde batetik eta itxaropentsuak bestetik. Baina badago ere, inpresio partekatu bat, inflexio puntu baten gaudela termino historikotan. Badirudi, lerro edo norabide zuzen baten osteko kurba batean gaudela. Eta kurba batek norabide ezberdinak hartitzake. Ikusten dituzu aukerak ez laidean, ez da? Bueno, hasten doan kurba bat, urdina, mantentzen den beste bat, larroxa, edo jaisten doana, horia. Eta kotxea gidatzean bezala, kurban hartzen ditugun erabakiek, azeleratu edo frenatu, izan dezakete eragina kurbatik irtetzen garen moduan. Eta hori garrantzitsua da, noski. Baina, are garrantzitsuagoa da, kurba horretan ikasten duguna. Hezkuntzari dagokionez, kurba hori izan zen 2020ko martxotik ekainerakoa. Eta transitatu dugu momentu hori. Izan ere, hori ezen izan egonkortzeko une bat. Ez eta pasatakoan dena hasteko une bat. Baizik eta gauza batzuk behatu eta probatzeko unea. 180 herrialdek baino gehiagok euren eskoletako ateak itxi zituzten martxoan. Eta ideia eta irtenbide desberdinak proposatu ziren. Gehienak testuinguru digitaletan oinarritutakoak. Digitalizazioak beraz, potentzialtasun handiko eszenatokia ireki zuen. Eta aldi berean 11 ate ireki dizkio hezkuntza eraldaketari. Egia da ere, hainbat alderdi ilun argitara ekarri zituela. Edo dituela, arrakala eta behar berriak edo ez hain berriak. Dena dela, gaurkoan, aukeretan eta balio erantzian jarriko dugu harreta. Az gaitezke edo jarraitu dezakegu testuinguru digitaletatik hezkuntza eraldatzen? Erantzuna bote prontoan, baiezkoa da. Baina garrantzitsua da oinarriak ondo zehaztea. Horregatik, testuinguru digitaletatik hezkuntza eraldatzeko garrantzitsuak izan daitezken hainbat ideia partekatuko ditut zuekin. Gaurko honetan ez dugu denbora askorik sakontzeko, baina hainbat adibide ikusi ditugu lehengo bideoan. Hasteko, indartu nahiko nuke pedagogiak emango diola balioa testuinguru digitalari. Pedagogiak ematen diola balioa plangintzei, ebaluazio esanguratsuari eta proposamen didaktiko eta hezitzaileei. Onartu beharko dugu beraz, teknologiek ez dutela soilik rol didaktiko bat, ez instrumentala, baizik eta hezkuntza proiektuaren eta proposamenaren oinarrian dagoela digitalizazioaren rola. Horrela, digitalizazioak ahalbidetuko du hezkuntza eraldaketarako beharrezkoa den erantzun
sistemiko, disiplinartekoa eta testuinguruan kokatutakoa eraikitzea. Adibidez, gaur sekula baino entzunagoak diren eredu hibridoen kasua datorki burura, ezta? Eredu hibridoa ez da erantzun teknologiko bat. Eredu hibridoa erantzun teknopedagogiko bat da, edo izan beharko luke behintzat. Izan ere, eredu hibridoa ez da bat eta bakarra. Hainbat baldintza bete behar ditu, hori egia da, baina azki malgua da testuinguru ezberdinetara egokitzeko. Eredu hibridoan pentsatzean askotan modu dikotomikoan ulertzen ditugu onlinea eta presentziala, baina hibridoa zerbait bada konvergentzia da. Aukera digitalen eta aukera presentzialen arteko fusio konstiente baten ondorio. Beraz, bada ere hezkuntza berrikuntzarako beste begirada bat. Digitalizazioak hezkuntza berrikuntzan sustatu dezakeen beste ekarpen garrantzitsu bada, eta hainbat ikerketek horrela erakutsi dute, hezkuntzako ekosistemako funtsezko eragileen rolean eragitea. Hau da, digitalizazioak indartu dezake adibidez ikasleen protagonismoa areagotzea. Ero, sustatu dezake irakaslek ikaskuntzaren erraztaile rola hartzea. Gaur, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean gaudenez eta etorkizuneko irakasleen eta pertsonen garapena sustatzen dugunez, irakasleetan zentratuko naiz. Askotan entzun dugu prestakuntza teknologikoa eta ezagutza teknologikoa beharrezkoak izango direla etorkizunean. Bai, baina ezagutza sozioemozionala eta afektiboa ere garrantzitsuak izango dira. Gero eta indar gehiagorekin heltzen zaigu ideia hori, ezta? Beharrezkoa izango da pertsona guztiek ezagutza, jarrera, ikuspegi eta oinarri humanista zabala izatea etorkizun teknodigitala egoki kudeatzeko. Horretarako kontuan hartu beharko ditugu testuinguru digitaletan arituko diren irakasleek eduki behar dituzten lauzeak, ero batzuk 22. mendeko eskilak bezala definitzen dituztenak. Care, connection, culture of group, mindset eta community. Care, zaintza bezala itzuli dugu. Ingurune digitaletan askotan pragmatismo palanka batekin bultzatzen ditugu gure ikasleak ekoizpena eta eraginkortasuna indartuz helburua lortzera. Hala ere, eta are gehiago gaur egun bizi dugun momentu honetan, garrantzia handiagoa eman beharko genioke prozesuari, uneko zaintzari, eta ahozko hitza, idatzizko hitza, entzun eta zaindu, interakzioak zaindu. Duela gutxi publikatutako ikerketa batek erakutsi zuen, bakarrik irakasleen 51%ak izan duela egunero harremana ikasleekin eskolak itxita egon diren bitartean. Beraz, zaintza digitalaren artea praktikatu eta horren modelajea egin beharko dugu. Bigarren alderdia, konexioa. Eta ez naiz wifi asari, badazpada. Ingurune digitaletan garrantzitsua da espazioak eraikitzea norberarekin eta besteekin konektatzeko. Ingurune digitaletan errazagoa da lineal mantentzea, gainera pantailek baimentzen dute nolabait atzean geratzea, ero eskutatzeko baimena ematen digute, eta beraz lortu beharko dugu besteekin eta norberarekin konektatzeko gogoa sustatzea. Erosotasun eremu horretatik ateratzea, eta bide berriak aurkitzea espazio eta testuinguru horiek eskaintzeko. Hirugarrenik, culture of growth mindset. Testuinguru digitaletan aritzen den irakasle batek, diwiken growth mindset kultura hori sortzen lagundu behar du. Garapen ero hazkunde mentalidadea, ezta? Hau da, ikaslearengan erronkenganako motivazioa, ezagutzarako grina eta garapen pertsonalarekiko atxikimendua sustatu beharko du. Izan ere, testuinguru digitaletan ezagutza ia guztia ero asko behintzat du gure eskura. Eta ingurune digitala aprobetxatu behar dugu horrelako espazioak sustatzeko. Badakigu ezagutza bikoiztu egiten dela 13 hilabetean behin. Eta 2030ean 12 ordutik behin bikoiztuko dela. Eta hori guztia gure esku dago hezkuntzan erabili ahal izateko. And last but not least, community. Komunitatean sortu eta partekatzea garrantzitsua da. Eta testuinguru digitalak eredu dira horretan. Digitalizazioak erraztu du arrakastaz garatzen ari diren hezkuntza berrikuntzako proposamenak batu eta kapitalizatzea, eta ikaste komunitate berriak sortzea. Eraldaketa honetan, ikastetxea, unibertsitatea, fakultatea,
aldaketa unitate gisa ulertuz, testuinguru bakoitzean lan eginez eta esperientziak eta proposamenak partekatuz, ikaskuntza partekatuaren garrantzia eta eragileen arteko erantzunkidetasuna indartuko dugu. Sareen sare bat sortuz, ezta? Lauze hauek kontutan hartuta, ikaste-irakaste prozesu esanguratsuagoak eta esperientzia aberasgarriagoak diseinatuko ditugu. Eta hortik jarraitu dezake hezkuntzara aldaketak. Baina honek ez du esan nahi, teknologia ez dugunik behar, ez dugunik formazio digitalik behar. Kontrara, behar dugu eta asko. Eta horregatik azken ideia. Hezkuntza berrikuntzaren begiradatik interesgarria da hezkuntzaren digitalizazio joerak eta tendentziak ere kontutan hartzea. Hau da, ezagutzen ditugun tresnak ez ezik, ezagutzen ez ditugunak ere erabiltzea. Horregatik, beharrezkoa da gure ikaskuntza sisteman eragina izan dezaketen joerak aztertu eta hoiek erabiltzen hastea. Milaka referentzia daude, gakoak eta pistak ematen dizkigutenak, Horizon txostenak, Open Educationeko ideiak, edutekeko publikazioak, eta horietan guztietan adibidez, inteligentzia artifiziala ageri da, ezta? Eta nola erabili inteligentzia artifiziala hezkuntzan. Baditugu aukerak eta gu hasia gara batzuk erabiltzen, ezta? Adibidez, orientazioan laguntzeko, zenbat prozesu automatizatzeko, ekosistema digital baten ikusi ezin diren hainbat portaera identifikatzeko, presentziak eta ausentziak adibidez. Edo beste tendentzia bat, lehen ikusi ditugu betaurreko digitalak, ezta? Betaurreko virtualak. Zertarako? Kontakizunak sortu eta ikasten esperientzia inmersiboak sortzeko. Azaldutakoak dira guretzat digitalizazioak hezkuntza eraldaketan eragiteko gakoak. Joera eta tendentzia horiek ikaste-irakaste prozesuak diseinatzeko eta gure tresnen kutxa sortzen joateko aukerak dira. Buka edo utru gizartearen aukerak aprobetxatzeko modu bat. Garrantzitsuena ordea eta honekin amaitzen dut, gure ikasleentzat, etorkizuneko pertsonentzat, testuinguru digital jasangarriak eta osasuntsuak eraikitzea da. Aukera emango digutenak elkarrekin harremantzeko, zaintzeko, konektatzeko, komunitatearen parte izateko eta jakinmina areagotzeko. Ikasleak protagonismo gehiago hartzeko, prozesuak malgutzeko eta aberasteko, ikaste esperientzia errealak sortzeko, eta nola ez, distantziari gabeko distantzian laguntzeko. Eskerrik asko. Mila esker, Ipina doktorea. Bueno, oraintxe daukagu unea gure Mondragon Unibertsitateko errektorearen hitzak entzuteko. Mesedez, errektore jauna. Lehendakari jauna, Eusko Legebiltzarreko lehendakaria, sailburua, diputatu nagusia, Espainiako gobernuaren delegatua, Gipuzkoako eta Bizkaiko batzar nagusitako lehendakariak, alkatea, Euskal Herriko Unibertsitateko eta Deustoko errektoreak, Mondragon Unibertsitateko errektore ohiak eta langileak, agintariak, lagunak, jaun-andreok, ongi etorri eta eskerrik asko ikasturte akademikoaren hasiera ekitaldi berezi honetan gurekin egoteagatik. Mila esker baita ere streamen bidez zaudeten guztioi. Aurten bereziki agurtzen zaituztet baita ere zuen erantzukizun instituzional berrituak edo berriak direla eta ekitaldi honetara etorri zareten guztiak. Agur honekin bukatzeko, Nekane Balluerka errektoreari eskertu nahi diot, urte hauetan gure unibertsitateen arteko elkarlanean aritzeko izan duen zabaltasuna eta gertutasuna. Eta honena opa dizut, Nekane, hurrengo hilabetetan eta etorkizunean. Mila esker, zuri ere, Ipina doktorea, digitalizazioa eta hezkuntzaren ingurua eskaini diguzun hitzaldiagatik.
Ekitaldi garrantzitsua izaten da beti ikasturte akademiko berri baten hasiera unibertsitate guztientzat goi-mailako hezkuntzarekin konpromisua garrantzitsua berritzen dugulako. Ikasleekin konpromisua eta oro har gizartearekin konpromisoa. Eta gizartearekiko konpromiso hori erakusteko 3 zatitan banatuko dut nire diskursoa. Lehenengo zatian, COVID-a eta gure erantzuna. Bigarren zatian, joan den ikasturtean bukatutako garai estrategikoaren emaitzak. Eta bukatzeko, ikasturte honetan hasten den garai estrategiko berriaren erronka azalduko dizkizuet. COVID-a. SARS-CoV-2 birusak eta sortutako pandemiak sekulako eragina izan zuen eta izaten ari da bai osasun arloan, bai arlo ekonomikoan eta baita ere unibertsitateko bizitzan eta ikasketan. Martxoak 12, ostegun arratzalde batean, aurrez aurreko eskolak ematen ari ginen, eta hurrengo astelenean 5.500 ikasle baino gehiago online klaseak jasoten ari ziren. Asteburu bat izan genuen irakasleen, ikasleen eta langileen etxeak kampus bihurtzeko. Une hartan ahalegin guztiak egin genituen gure ikasle guztien ikaskuntza urruneko eredu batetara egokitzeko, ikastaroak berrantolatzeko, metodologiak egokitzeko, IKT-en erabilera masiboa integratzeko, atzerrian genituen ikaslei laguntzeko, enpresetan praktikak mantentzeko eta abar. Benetan, harro nago egin genuen lanarekin. Lan horretan gazteek unibertsitateko langileekin batera erronka berri bati aurre egin ziotelako. Etxetik ikasi behar izan zuten gure ikaslek bakarrik, ikaslegunei galdetzeko aukerari gabe, irakasleen azalpenak eta laguntza pantailatik jasoz, ebaluazioaren kezka eta abar. Eta testuinguru horretan nire ustez gure erantzuna ona izan zen. Berretsi genuen gure hezkuntza eredua, gure etengabeko ebaluazio eredua, ikaskuntza praktikoarekin, ariketekin, proiektuekin, taldelanarekin eta baita ere banakako frogak eginez. Gure erronka nagusia ikasleen ikasketa prozesu izan zen. Eta uste dut ikasle hauek behar zuten laguntza ematen asmatu genuela. Jakina, planifikatzeko denbora askorik izan gabe egin genituen aldaketa eta hobetzeko esparruak identifikatu genituen. Hori dela eta aurreko ikasturtea bukatu aurretik kurtso berria hasi ginen prestatzen. Egokitu ditugu gure ikasketak, metodologiak, gelak, teknologiak, irakasleak formatu dira, eta finantziazio programa berri bat eskaini dugu inor atzean ez geratzeko. Esfortzu ekonomiko handia egin dugu fakultate guztietan. Ezoizko gastu eta inbertsio handiak. Eta hala ere, enpresa, ikasle eta langileen guztien esfortzuari esker, enplegua mantentzeko gai izan gara. Inoiz, baino gehiago balio kooperatiboetan oinarritu gara. Eta krisi honek indartu egin dituela balio hauek pentsatzen dut. Como he comentado, la situación generada por el COVID están demostrando que valores como la cooperación, el compromiso, la participación y la solidaridad son más imprescindibles que nunca. Esta situación, además, nos ha obligado a poner lo mejor de cada uno de nosotros y nosotras. Nos ha obligado a trabajar duro. Y aún así sabemos que nos quedan muchas cosas por hacer. Pero no debemos pensar únicamente en el COVID y su impacto, porque creo que tenemos que seguir adelante, por supuesto, tomando las medidas necesarias. Tenemos los protocolos para este curso, los tenemos definidos para una actividad presencial, pero sobre todo estamos preparados para cambiar, para adaptarnos, para afrontar nuevas situaciones. Y, por lo tanto, por muy complejo que sea el presente, no podemos dejar de mirar al futuro. Y a esto, a pensar en el futuro, también le hemos dedicado mucho tiempo el curso pasado. Aunque, en primer lugar, como decía al principio,
me gustaría hablarles de los logros obtenidos en el periodo estratégico anterior. Garai estrategiko baten amaiera izan zen aurreko ikasturtea. Grinaz lan egin dugu garaia izan dira azkenengo 4 urteak, baina jasotako emaitzak oparoak izan dira. Unibertsitateko ikasketa dualaren ereduan erreferentziazko unibertsitatea bihurtu gara. Eredu horretan sinisten dugu. Gure tituluen 60% dualak dira, eta daukagun 50 urtetik gorako esperientzia bermatzen du prestakuntza hori. Sortu edo sendotu ditugu gure ikasketak estrategikoa dien sektore askotan. Ekoteknologia, energia, biomedikuntza edo premiazkoa den digitalizazioaren munduan, business data analytic, humanitate digital globalak, mekatronika, ziberseguridadea edo marketing digitaleko gradu eta master berriak diseinatuz. Era berean, gastronomia zientzien fakultatean, Basque Culinary Centerren, ikasketen ziklo osoa itxi dugu gradua, unibertsitate masterra eta doktoregoa, gastronomia zientzien munduko lehen doktorego programarekin. Beste aldetik, 4 urte hauetan, gogor lan egin dugu elkarlan publiko-pribatoren bitartez proiektu berriak garatzen Euskadin daukagun presentzia handitzeko. Adibide moduan, Asfabrik proiektua aipatuko dut. Bilboko udalaren laguntzaz, kampus berri bat inauguratuko dugu Gabonetan Zorrozaurren. Eta 4 urteko epean 800 unibertsitate ikasle inguru prestatzea espero dugu urtero. Beste adibide bat da, gaur inauguratzen dugun Eskoriatzako kampus berritu hau. Kampus honetan, espazioak zabaldu eta aldatu ditugu gure hezkuntza ereduari hobeto erantzuteko. Eta inbertsio honetarako emandako laguntzagatik, eskerrak eman behar dizkiegu Mondragon Kooperatibako guztiei, Fagor taldeko Gizabidea Fundazioari eta Eskoriatzako udalari. Eraikin berean integratuta, gaur inauguratzen dugu baita ere hezkuntza digital aurreratua berrikuntzako laborategi zentro bat. Proiektu honen ideiarekin duela 3 urte hasi ginen. Eta zentroak hezkuntzaren mundua transizio digitala hobetzea du helburu. Bai teknologietan, bai metodologietan ere. Zentro hau garatzeko eskerrak eman behar dizkiegu Zientzia Ministerioari eta bereziki Madrilgo Euskal Legebiltzar taldeari, EAJ-PNV eta alderdiari. Laguntza hauek klabeak izan baitia kampus eta zentroa garatzeko. Mila esker guztioi. Eta azken 4 urteotako errepaso honekin bukatzeko datu batzuk emango dizkizuet. Graduko ikasleen kopurua 25% handitu da 2015-2016 ikasturtetik ona. Eta gaur inauguratzen ari garen ikasturtean, graduko 1550 ikasle berrik jarri dute konfiantza Mondragon Unibertsitatean. Iaz baino 5,5% gehiagok. Azken 4 urteotan, 24.000 profesional baino gehiagok formatu dira Mondragon Unibertsitatean. Eta azkenik, azken 4 urteotan, gure ikerketa eta transferentziako jarduerak 28% egin du gora. Lortu dugu, gainera, jarduera horren 50% baino gehiago enpresak finantziatea. Pozik gaude egindakoarekin. Eta eskertu nahi dizuet bide lagun guztiei zuen laguntza. Lehen esan dotena Mondragon Kooperatibak, udalak, aldundiak, Unibas, Eusko Jaurlaritzako gobernua, eta bereziki gaur hezkuntza sailburu ohiari eta bere talde osoari eskerrak ematea gustatuko litzaidake 2019-2022 unibertsitate planagatik. Plan hori funtsezkoa izan baita gure helburuak lortzeko. Unibertsitate plana abiapuntu ona izan zen gainera aurreko ikasturtean gure plan estrategiko berria egiteko. Eta honekin, nire diskursoaren hirugarren zatira pasatuko naiz. Etorkizuna eta hausnarketa estrategiko berria. Hausnarketa estrategiko berria bukatzen ari ginela, COVID etorri zen.
eta martxoan COVIDak dena aldatu zuen. Momentu haietan bi sentimentu izan genituen. Alde batetik, COVIDa gainditu beharra geneukala eta horretarako hankak lurrean jarri behar genituen hurrengo urtetan COVIDaren eragina txikitzeko, baina beste aldetik epe luzera pentsatu behar genuela. Hau da, kooperatibagintzaren ilmoak dion bezala, hanka bat lurrean, baina bestea airean. Etorkizunari buruz pentsatu behar genuelako. Gainera, anbizioarekin pentsatu behar genuela uste genuen. Eta bai, anbizioa esan dut. Izan ere, Mondragon Unibertsitateak etorkizuneko euskal gizartearen eragila garrantzitsuagoa izan nahi duelako. Baita liderretako bat. Y me atrevería a decir que ya somos un agente sustancial en Euskadi, que vamos bien. Somos una realidad consolidada en el sistema universitario vasco, con 10 campus en Euskadi y 7 laboratorios fuera. Pero todavía queremos dar un mayor y mejor servicio a la sociedad vasca, posibilitar que más estudiantes se formen en Mondragon Unibertsitatea, que nadie se quede sin estudiar en nuestra universidad ni por su condición social ni económica. Queremos dar más y mejor servicio en la recualificación de profesionales y, cómo no, queremos desarrollar más conocimiento especialmente para mejorar la competitividad de nuestras empresas. Así, el próximo periodo estratégico trabajaremos para estrechar más aún nuestra relación con las empresas, trabajaremos para mantener nuestro liderazgo en innovación educativa, desarrollando una formación de calidad que avance en la personalización y flexibilidad del aprendizaje. Un modelo de universidad que pueda competir con los mejores y pueda convertirse en una referencia internacional. Eta hori lortzeko oinarrizko 5 lehentasun estrategiko aukeratu ditugu. Bat, ikasle guztiei kalitatezko ikasketa esperientzia malgua eta personalizatua eskaintzea. Bi, unibertsitate globalagoa eta irekiagoa bihurtzea. Hiru, unibertsitatearen eraldaketa digitala. Lau, ikerketa eta transferentziaren espezializazioa eta bikaintasuna bultzatzea. Eta 5, unibertsitate proiektu kooperatibotik giza garapen iraunkorra sustatzea. Y estas prioridades, estas 5, nos obligarán a seguir profundizando en la innovación educativa, a ser una universidad práctica y dinámica, con estudios actualizados y orientados a las necesidades de las personas y del país, manteniendo nuestras altas tasas de empleabilidad de nuestros egresados y nuestras egresadas. Pero eso no basta. Debemos seguir mejorando nuestro modelo educativo si queremos maximizar el talento de todos los y las jóvenes. Si queremos maximizar ese talento, el de todos y todas, debemos desarrollar una formación más flexible y más personalizada. Y ese es uno de los retos de la formación. Reto que se suma a la necesaria y oportuna digitalización de la universidad. La integración eficiente y eficaz de la digitalización en la formación universitaria presencial seguirá siendo uno de nuestros retos en los próximos años. Y un ejemplo claro de ello es el Laboratorio de Educación Digital que hoy inauguramos, donde queremos generar y transferir conocimiento, en este caso, al sector educativo. Generar y transferir conocimiento, el mismo modelo que tenemos en todos los ámbitos. En todas las facultades investigamos para generar y captar conocimiento con el objetivo de transferirlos a las empresas y organizaciones de Euskadi, apoyando a las empresas a que sean más competitivas. Un modelo de investigación y transferencia que además ha demostrado que es posible combinar una investigación excelente según parámetros internacionales sin renunciar a que ésta esté orientada a dar respuestas a las necesidades de la sociedad y de las empresas. Pero ahora bien, si queremos impactar más en la mejora de la competitividad de las empresas de Euskadi, deberíamos todavía impulsar con más recursos nuestra formación continua
y, sobre todo, la especialización y la excelencia de nuestras líneas de investigación y transferencia. Si queremos que nuestras empresas compitan con las mejores, nosotros también deberemos estar entre los mejores. Y, finalmente, como decía, queremos ser una universidad más abierta, más global, con deseos de ampliar nuestro impacto, con alianzas como pueden ser los laboratorios de Lein en México, China o Corea, o proyectos como el campus Asfabric de Bilbao. En resumen, y para ir terminando, primero, creo que Mondragón Unibertsitatea supo adecuarse a las difíciles circunstancias a las que nos llevó la pandemia del COVID el curso pasado. Y diría que desde el punto de vista académico, organizativo y social lo superamos con nota. Además, sentimos orgullo por haber mantenido el empleo y por haber sido fieles a nuestra misión de no dejar que ningún y ninguna estudiante se quedara atrás por motivos sociales o económicos derivados del COVID. Segundo, en este curso que hoy inauguramos estamos preparados para desarrollar de la forma más segura posible la actividad de forma presencial, por supuesto acompañada con medios digitales que nos permitan desarrollar parte de nuestras actividades vía online, bien sea parcial o total, si la situación así lo requiriese. Tercero, el curso que hoy inauguramos da comienzo a un nuevo periodo estratégico, con una buena base por lo conseguido en los últimos 4 años, un periodo donde Mondragón Unibertsitatea ha reforzado su proyecto a nivel de Euskadi con un incremento de un 25% en estudiantes y de un 28% en su actividad de I+D con empresas. Estas bases nos sitúan en una buena posición para convertirnos en una universidad cooperativa más global y abierta al mundo, que nos sitúe como referente internacional, como universidad innovadora, que ofrece una experiencia de aprendizaje flexible y personalizada y que colabora estrechamente con la empresa. Y cuarto, ante esta pandemia del COVID, no podemos olvidarnos de dar las gracias a todos los colectivos de personas y sectores que han trabajado y trabajan sin descanso por nosotros. Somos conscientes que esta pandemia constituye el mayor reto al que nos estamos enfrentando como país en muchas décadas, que debemos cuidar lo urgente y el presente, sí, pero sin descuidar el futuro. Hay quien dice que grandes personas y grandes generaciones se forjan en situaciones que exigen y requieren sus mejores cualidades. Creo que estamos formando a una de esas generaciones. Invirtamos en ellas. Trabajemos conjuntamente empresas, instituciones y universidad en un sistema que sea capaz de formar, retener y atraer a los y las jóvenes que quieran hacer de este país el modelo de los países industriales avanzados y justos. No será fácil, será largo, pero seguro que lo conseguiremos. Bitartean, guk hemen jarraituko dugu gure konpromisoarekin, betidanik egin dugun moduan. Gazteek, enpresek eta instituzioek gurengan jarri duten konfiantza emaitzetan bihurtzen. Eta guk dauzkagun indar guztiekin amestutako Euskal Herri hori bultzatzen. Horretan ari gara eta horrela jarraituko dugu Mondragón Unibertsitatea osatzen dugun guztion ahalegin, konpromiso eta ilusioarekin. Eskerrik asko, mila esker zuen arretagatik. Mila esker, errektore jauna. Jaun-andreok, une honetan ailegatu gara gaurko ekitaldi honen muinera. Hau da, ikasturteari hasiera ofiziala emateko une horretara. Horretarako, lehendakari jaunari eskatuko diot arren, hurbil dadila eta 2020-21 ikasturteari hasiera ofiziala eman diezaiola. Eusko Legebiltzarburu Andrea eta zurekin batera hemen zaudeten herri agintari eta ordezkariok, sailburua, errektore jauna eta Mondragón Unibertsitatea osatzen duzuen bai errektore ohiak,
baina baita osatzen duzuen guztiok eta ordezkatzen duzuen guztiok, baita Mondragon korporazioko arduradunok, irakasle eta ikasleok egunon. Bizi dugun momentu berezi honetan, Euskadik COVID-19 ondorioetara egokitzeko erronkari aurre egin behar dio, Euskal gizarte osoaren ekintza bateratuz. Bizi berri planak gizarte ohitura aldaketekin sentsibilizatzeko beharrari zor dio izena. Ezin diogu eutsi koronavirusaren aurreko bizimoduari eta harremanari. Birusarekin egokitzen, bizitzen eta elkar bizitzen ikasi behar dugu. COVID-19 eraginez, hezkuntzak bere biziko garrantzia hartu du. Hezkuntza etengabe hobetzea eguneko eta etorkizuneko herri erronka bat da, eta momentu honetan, zalantzarik gabe, erronka horrek segurtasuna lehenesteak eskatzen digu. Hezkuntza Eusko Jaurlaritza osoa konprometitzen duen zeharkako helburua da. Horregatik ikastaroaren eguneroko bilakaera jarraitzen ari gara, ikasgeletako segurtasuna zaintzen saiatzen ari gara egunero. Hau, lankidetza, konfidantza, konpromisoa eta ardura giroa sortuz baino ez dugu lortuko. Horrekin batera, gaurko ekitaldi honetan, etorkizunari begiratzen diogu ere. Mondragon Unibertsitatearen eredu propioak kooperazioa eta lankidetza ditu ardatz eta arnasbide. Vuestra aportación ha sido el Plan Mendeberri 2025. Mendeberri ha demostrado ser clave en un momento histórico imposible de anticipar. Esta mirada al futuro cobra gran actualidad porque ofrece una visión adecuada al momento que vivimos. Comparto la visión del aprendizaje orientado al desarrollo de las competencias y a los resultados del aprendizaje. Comparto la educación universitaria enfocada al aprendizaje a lo largo de la vida. Comparto la concepción de una educación superior con vocación de servicio al país, a una sociedad. Una visión que transmite la necesidad de la mejora continua en nuestro proyecto educativo. Reconozco la voluntad de colaboración y el esfuerzo realizado por la universidad en el marco del grupo de trabajo del sistema universitario vasco durante esta pandemia, así como el trabajo también de las otras dos universidades, la Universidad del País Vasco y la Universidad de Deusto, a quien a sus rectores agradezco también su presencia en este acto. Reconozco esa misma voluntad y esfuerzo en los agentes, empresas y entidades que trabajan en el desarrollo de la formación en clave de colaboración. El objetivo es seguir desarrollando la misión de la universidad en esta situación excepcional, con la prioridad de garantizar la seguridad de las personas y preservar la calidad del proyecto de enseñanza-aprendizaje. Auzolanaren bidez bete dugu eta betetzen jarraitu behar dugu helburu hau. Etapa berri honetan, unibertsitatearen arloan ditugun erronkak oso garrantzitsuak dira. Euskal Unibertsitate Sistemaren plan berri bat onartzea, prestakuntzarako, ikerketarako, nazioartekotzerako, ezagutzaren transferentziarako eta berrikuntzarako baliabideak hobetzea, ekitatea, berdintasuna eta euskara bultzatzea Euskal Unibertsitate ekosisteman, beken sistema, STEAM, Euskadi estrategia eta online prestakuntza indartzea, unibertsitatea gehi enpresa programa eta prestakuntza duala indartzea, politika zientifikoan eta bikaintasuneko ikerketan sakontzea, ikerketa eta garapenean inbertitzea, unibertsitateko esparru zientifikoan, Ikerbasken, BERK sarean eta ikerkuntzari laguntzeko programetan, unibertsitate ekosistemaren nazioartekotzean aurrera egitea, ikertzen duen, nazioartekotzen den eta produkzio sarearekin erlazionatzen den unibertsitatea gizartearen eragile eraldatzailea da. Mondragon Unibertsitatearen hain berezkoa den eraldaketarako orientazio horrek, unibertsitatea berrizten duen gizartearekiko benetako konpromisoa adierazten du. Bide horretan, Dorleta fakultateko espazioetan irudikatu dituzuen ardatzak nabarituko ditut. Malguak, jasangarriak, irekiak, etxekoak eta harremanetarako egokiak.
Espazioak ere formazioa baldintzatzen du. Deno artean egin beharreko eginkizuna da hezkuntza hobetzea eta honen bidez gizartea bera ere garatzen laguntzea. Hezkuntza fakultatean ikerkuntza, transferentzia eta berrikuntza dira ardatz sendoak eta fakultatearen irakaskuntzaren ereduaren oinarri. Comparto que los proyectos de transformación e innovación en los centros educativos son el eje de la educación del siglo XXI. El modelo educativo no debe ser entendido como único, sino como un marco que debe dar respuesta a las modalidades y exigencias cambiantes del aprendizaje y la enseñanza. Respuestas al desarrollo del perfil del docente y, asimismo, formar parte de los procesos de innovación de las organizaciones. La cooperación es consustancial a vuestro proyecto. Cooperación a través del programa Universidad más Empresa, de la formación dual y la conexión con el tejido económico productivo, de forma especialmente relevante en el ámbito industrial. Cooperación e innovación en la metodología Learning by Doing, aprender haciendo, aprender trabajando y aprender cooperando. Habéis abierto nuevos caminos. Esta universidad cuenta con un modelo de cooperación que es una referencia para el conjunto de nuestra sociedad. Cooperar significa, en la práctica, aportar mejores capacidades y oportunidades a la juventud. Cooperar significa asentar la vocación social, la formación integral, la innovación. Significa transformar en positivo, contribuir a construir un futuro más justo y mejor para toda la sociedad. Mondragon Unibertsitateak betidanik izan duen aitzindaritza eta berrikuntzarako grina hori mantendu eta areagotu behar duzue. Hori da bizi dugun egoeraren aurrean sustatu behar dugun jarrera eta norabidea. Espiritu honekin ematen diogu hasiera ikasturte berriari Mondragon Unibertsitatea. Zorionerako izan dadila. Eskerrik asko. Mila esker, lehendakari jauna. Eta honekin gaurkoari bukaera emateko unea heldu zaigu. Hortarako Oñatiko ganbara bezbatzak bi kanta eskainiko dizkigu. Lehenengoa Humanity at Music Sinfoniaren hezkuntza mugimendua izango da, eta bigarrena ohikoa den bezala Gaudeamus. Hala ere, aforo kontuak direla eta ezin dugu gaur beraiekin hemen areto honetan kontatu. Baina grabatuta utzi dizkigute bi kanta hauek ikusiz eta entzunez goza ditzagun. Behin, kantak bukatu ondoren, ez dugu aurreko urteetan bezala mokadutxorik eskaintzeko aukerarik izango, baina hori ere helduko da berriz ere, izango ditugu beste aukera batzuek. Kantak bukatu ostean, eskertuko dizuegu, era ordenatuan, aretoan sartu zeraten bide beretikan, neurriak errespetatuz, atera zaiteztela. Besterikan gabe, mila esker, guztioi egun hau ospatzera hurbiltu zaretelako, bai hemen zaudetenoi, baita ere pantailaz beste aldetik, tarte honetan gurekin eguna partekatu dezuelako. Musikarekin utziko zaituztet momentu honetan, mila esker berriz ere eta hurrengo bat arte.